Kaixo, ongi etorria. Funtzio arrazionalak aztertuko ditugu. Badakizu bi polinomioen arteko zatiketa bat dela. Aurten ikusiko dugu sinpleena, ezta? Lehenengo mailako polinomioen arteko zatiketa. Orduan, zatitzerakoan, geldituko zaigu goian zenbaki oso bat eta gero hondarra. Guk funtzio hau aztertu dugu. Alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioa da. Orduan, hemendik honera ze gertatzen da? Translazio bat dagoela. Badakizu hemen bi asintota daudela. Bertikala eta horizontala. Ixa ardatza eta i ardatza. Ba, hemen gertatzen da asintota horiek trasladatu egiten direla. Translazioa badagoela. Orduan ikusiko dugu nola egiten den hori. Pentsatuko dugu k konstantea positiboa dela. Positiboa denean funtzioak horrela dira, eh? Lehenengo eta hirugarren kuadranteak definituta daude hemen, puntuak. Orduan, positiboa baldin bada, ze gertatzen da asintota bertikalarekin? Honek esaten du, ixarekin dagoena, nora joaten den asintota. Orduan, baldin bada kena, egongo litzateke hemen asintota bertikala. Eta baldin bada gehia, hemen egongo litzateke. Orduan, marrazterakoan, hola geldituko litzateke. Lehenengo kuadrantean, baldin bada horrela, eta horrela, eta hemen izango litzateke horrela, eta horrela. Egin duena da, edo eskubira joan, edo ezkerra joan, asintota. Honek esaten du, eskubira edo ezkerra. Eta hondarrak, hemen, B honek, zer esaten du? Ba, asintota horizontala gora joaten den, edo behera. Orduan, translazio hauek egiterakoan geldituko litzateke. Pentsa dezagun positiboa dela hau ere bai, eh? K hori. Positiboa baldin bada, hola izango litzateke. Eta hemen horrela. Eta hemen nola izango litzateke? Ba horrela, eta hemen, ba, horrela, ezta? Orduan, translazio hauek aztertuko ditugu erresago bi adibide eginda. Gogoratu. A-k egiten duena da ezker edo eskubi eraman asintota, eta B-k egiten duena da edo igo edo jaitsi asintota. Goazen adibideak egitea. Lehenengo adibide honetan ikusi behar dugu funtzio honen konstantea positiboa edo negatiboa den. Positiboa da. Horrek esan nahi du definituta daudela lehenengo eta hirugarren kuadranteetan. Bigarren puntua. Ikusi behar dugu bere asintota bertikala nondik pasatzen den. Orduan, hortarako jarriko dugu izendatzailea berdin 0. Zer gelditzen zaigu? Ixa berdin minus bi. Orduan, asintota bertikala badakigu zein den. Ixa berdin minus bi. Orduan, joan behar dugu minus bira eta bertikala egingo dugu. Asintota horizontala non dagoen jakiteko honera joan behar dugu hondarrara, ezta? 3 da, horrek esan nahi du, hemendik pasatzen dela. Hori ere marraztuko dugu. Jarriko dut hemen ixa berdin minus bi asintota bertikala, horizontala izango litzateke i berdin 3, eta osatzeko eta marrazteko beharko ditugu puntu batzuk behintzat. Nik hemen puntu bat aurkituko dut eta hemen beste bat eta horrekin osatuko dugu. Hobe izango litzateke puntu gehiago aurkitzea, baina bestela bideoa luzeegia izango den, horrela egingo dugu. Hasiko gera. Ze puntu aurkituko ditugun erabakitzeko joango gera asintota bertikalera, minus bi da. Orduan kalkulatuko dut ixa minus batekin eta ixa minus hirukin. Ezkerreko eta eskubikoa. Orduan, nik jartzen badut ixa minus batekin, ordezkatzen badut, ze atatzen zait? I berdin bat minus bat gehi bi gehi hiru. Hau da bat, bat zati bat, bat, gehi hiru, lau. Orduan, puntu bat izango litzateke ixa minus bat denean, i dela lau. Eta bestea, minus birekin, berdin, kentzen dut hau, jartzen dut minus hiru, orduan hau da minus bat. Bat zati minus bat, eta gelditzen zaigu bi. Orduan, nik jartzen badut ixa minus hiru denean, ik hartzen du balioa bi. Bi puntu horiek irudikatuko ditut. Minus bat denean lau. Minus bat denean lau, hor dago. Eta -3 denean, 2. Orduan, -3 denean, altura 2. Hor izango litzateke bestea. Puntu gehiagorekin egokiago izango litzateke, baina ulertzeko nola egiten den, honekin nahikoa izango litzateke. Bat da horrela, eta bestea horrela. Dator, eta puntu horretatik pasatzen da, eta gero eta gertuago, gero eta gertuago. Hau ez zait oso ondo atera, kendu beharko nuke, gero eta gertuago jarri behar dudalako. Inoiz ikutu gabe, asintota. Hemen ere kendu beharko nuke, ez duelako ikutzen. Horrela. Ikusi duzun bezala, biak eraman du asintota ezkerrera, hiruak gora, eta hola gelditu zaigu gure funtzioa. Orain, bigarren adibide bat egingo dugu. Bigarren funtzio arrazional honetan forma aldatu behar diogu. Orduan jarriko nuke lau eskubirago, eta hau ezkerrean. Eta minus hau pasatuko dugu zenbakitzailera, hor gora. Orduan, hau egingo dugu, eta ez hau. Lehenengo gauza, konstantea zer da? Positiboa edo negatiboa? Negatiboa. Orduan, atako zaigu horrela. Baldin badugu horrela, bigarren eta laugarren kuadrantea. Orain hasi behar dugu asintotekin. Lehenengo bertikala, hau da. Orduan, jarriko dugu ixa ken bat berdin 0, jakiteko zein den bere asintota. Ixa askatzerakoan, gelditzen zaigu bat. Horrek zer esan nahi du? Asintota bertikala, ixa berdin bat dela, hori da marraztuko duguna. Orain asintota horizontalarekin. Honek esaten digu, lau, horrek esan nahi du hemendik pasatzen dela. Hori ere marraztuko dugu. I berdin lau. Bi asintotak ditugunean, hurrengo pausoa da puntu batzuk aurkitzea. Guk bi aurkituko ditugu. Ta zeintzuk izango dira horiek? Asintota bertikalak esaten digu. Eskubiko bat hartzeko eta ezkerreko beste bat. Horrela hartuko dut. Bi denean eta 0 denean. Ordezkatuko ditut hemen. Orduan izango litzateke i berdin -2 zati ixa da bi. Orduan bi ken bat gehi lau. Bi ken bat da bat. -2 zati bat -2 gehi lau bi. Orduan hemen da bi. Eta goazen bestearekin, i berdin -2 ixaren ordez jarri behar dut 0. -2 zati -bat, bi. Gehi lau, sei. Orduan, bi puntuak baditugu. Hori da gutxienez behar duguna irudikatzeko eta marrazteko. Orduan, jarriko ditut bi puntuak. Bi, bi. Bi, bi, hemen dago. Eta 0, sei. 0 denean, balio du sei. Ondo goaz, ze esan dugu, bigarren eta laugarren kuadrantean atera zaizkigula eta puntuak hor daude. Orduan, marraztu egingo dugu. Horrela bukatuko genuke funtzio arrazional hau irudikatzen. Behar bada, galdetzen badizute ebakitze puntuak zeintzuk diren, hau da, ixa nun ebakitzen duen eta i nun ebakitzen duen, zer egin behar da? Ixa berdin 0 jarri eta i berdin 0 eta aurkituko genituzke ebakitze puntu horiek. Ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur!